jauna zuekin, senideok etor ditzagun umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dagigula jaiko guzti zantzua da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakean gurrean haren gogoko gizonei. Haina hundi eta errez zaitugulako, gora zu, bereikatua zu, gorespen zuri, hauste zagur eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bidotz aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz, jainko alguztirun beti erekoa, zure seme maitea, diren guztien erregea, gauza guztien oinarri eta buru ezarri zenuen. Egizu izaki guztiek, pekatuaren uztarritik askatuta, beti eta beti zu sarbitza zaitzatela eta goretsi. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginek Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Begiran ikurera, gizonaren semeaz irudien bat ikusi nuen, zeruetako behietan zituela. Gizon zaharrena gorbitu zen, eta haren aurrean aurkeztu. Agintaritza, ospea eta erretza emazitzaizkion, eta herrialde eta hizkuntza guztiak zerbitza izkuten. Haren agitea beti egoagitea da, inoiz ere amaituko ezpean, eta haren erretzak ez du azkenik izan. Jauna esana? Alleluia.
urte liturgikoari amaiera emateko Elizak gaurko ospakizun hau proposatzen digu. Jesu Kristo gure jauna kide guztien erregea da ospatzea. Hain zuzen ere, kontutan izan da, bera dugula gure jaun eta jabea, zerurren egilea erako eta gainera bere odola isuriz erosi gaituelako, salbatu gaituelako. Horregatik, Jesus kontsideratzen dugu errege bezala. Badaude bi momentu bat, hain zuzen ere, Jerusalenen askotxo baten gainean Jesus sartu zelarik, denek txaloka eta goraka hartu zuten palma adarrak eskuetan zituztela eta Hosanna Israelgo errege bat oihuka eadarrez esaten ziotela. Eta bigarren momentua handik egun gutxitara Jesus ikusten dugu gurutzean zintzilik odoldarioa buruan arantzazko koro bat zuela eta halako karteltxo bat Jesus Nazaretarra judutaren erregea idatzita zegoena. Eta oso sakorda gaurko entzun dugu evangelioan Pilatosek eta Jesusek izandako elkarrizketa hura. Era galdetzen dio, ea errege ote dago. Jesusek baietz erantzuten dio, baina bere erregezan ez dela mundu hontakoa, ez dela mundu hontako erregezak erreinuak bezalakoa, baizik eta oso ezberdina. Pentsatu behar dugu, mundu hontako erreinuak batzuk besteen kontra halako gerrak egiten dituztela, besteak hankazpian atzeko, konkistatzeko, haudiagoak bideakatzeko, diferente dienak etxai bezala konsideratuz, hori dena Jesusen erreinuan ez daiteke, ez da txantxetan ere, hori pentsatu Jesusek erakusten dugu, denok segide gara. Ezin dugula ezberdinarena etxai bezala konsideratu. Eta bera dela guztion jaun eta jabea eta bere borondatea dela bere erreinua izan dadila justizia erreinu bat, justizia nagusi den erreinu bat, maitasuna nagusi den erreinu bat, egia gaur evangelioan aipatu duena nagusi den erreinu bat. Ez du bere erreinua zabaldu nahi, edatu nahi, indarraren bidez, ikararen bidez, baizik eta maitasunaren bidez, konfiantzaren bidez. Eta Jesus errege dela konsideratzeak guregan sortu duelako luken sentimendu bakarra itxarokena izango litzateke. Jakina bere eskuetan daudela. Bera dagoela mundu hortako hautizkien, boteretsuen, erregeek, presidenteen, enperadoren askozaz ere gainetik. Ikusi duzaigu historian zehar, zer horako imperioak egongo dira, ikaragarriak, mundu erdiak konkistatzera jatu dienak, denen partetik ikaragarriak sentiarazten zutenak. Eta denak bata besteak ondoren, denak desagertu dira. Jesus ordea beti hor dago. Eta gaurkoan hoxe dugu ospatzen duguna. Ikusten dugu errege humil bat, errege maitako bat, errege gertuko bat, olakoa dugu Jesus bere bizia gure alde emateko prest dagoen erregea. Eskatzen dugu da gaurko dugu honetan eman dezaigula konsiderazio hori ospatuz barrengo itxaropen eta indar handi bat. Sinisten dut jangoiko aita guztidun zero lurren egilea.
Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko eta guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Gaurkoan, oso bereziki eskatuko dugu José Antonio eta María Luz alde. Le pedimos muy especialmente por José Antonio y María Luz, que cumplen 50 años de matrimonio, para que Dios les dé mucha salud, mucha alegría, muchos años de seguir juntos con toda la familia en alegría, salud, en fe. Anastasio jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Euskal Dezaio jaunari. Entzuna eta onak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Gizona zurekin paketzen duen oparia eskainiz, apalik eskatzen dizugu jauna, zure semeak berak eman dezaiela herri guztiei, batasuna eta pakea, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guztidun beti ireko horri, zure seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, poz olioz gantzutuz, betiko apaiz eta diren guztien errege sagaratu dezu. Gurutzeko aldarean bere burua opari garbi eta paketzaile eskainiz, gure erospenaren misterioa betetzeko. Eta izake guztiak bere menpeko eginik, zuri jaun guztiz handi horri, eskura emateko mugarik ez daukan betiko erreinua. Egiaren eta biziaren erreinua, santutasun eta graziaren erreinua, zuzentasun, maitasun eta pakearen erreinua. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diegu. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guzti horretatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere ogigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzodolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki, Jose Mario Otaegi, Josepa Inazio Otaegi, Isidro Otaegi, Clemente, Carmen, Bautista, Joaquina, Anastasio eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan.
Gogoan izan ere, gaurkoan, Jose Antonio eta Mariluz zure seme alabak urrezko eztaiak ospatzen ari diren egunean. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure setzagun Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko Alduztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzuko pekatua, errotik jauna. Jangoikoaren pekatua, errotik jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen duzuko pekatua, emaiozu. Hona hemen Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna, Señor, txezatzeko,
Jauna, zuri deiez gaude, Kristo, zeruluren erregearen aginduak betetzea, aintzagarri daukagunok, iritsi dezagula, berarekin, zeruetako erreinuan beti bizitzea, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, jaun zuekin, bereka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean. Prosut.